Beraz, ETS ETB-en. Horrekoan entzun nuen ere, talde batek, agurrengo talde batek, ETB izena jarri zuela Entol Barro. Ez dakit, eh? Ez dakit azkenean jarraitu, ez dakit jarraitu zuen taldeak edo ez, baina esan duzunean. Hemen ez dira inoiz izan agian, ez da? Bueno, biba Inigo Etxezarreta eta biba Entol Sarmiento eta biba zuen bira berria, ez da? Bai, egingo dugu estanda. Bai, gogoekin, aurreko bira... egon ginen hainbat hilabete prestatzen aukera berriak bira, oso ongi joan zen salmente eta guztia agortuta zegoen, baina pandemia etorrita, sarrerak itzuli behar izan genituen, egon gara urte bat ia jo gabe, eta nahi genuen zer prestatua txukuna zaindua egin, eta orain izan da garaia, aurkeztu dugu single bat, kontatu dugu single horretan nola sentitu garen, aurten musikariok, eta ni pertsonalki ere, eta horrekin batera dugu bira bat antzokietan, eta hori da gure apostua edo. Egingo dugu estanda, prestaketako gorra izaten ari da? Guri esan digute, kontzertuak hasten direnean zuretzat oporrak hartzea bezala izango dela. Gauza da, bira honetarako, ETS beti oso lotuta egon da, musika, ez dakit, alaiarekin, festa giroarekin, eta orduan, zer desberdina egitea aldera, prestatu dugu antzoki bira bat, eta hori prestatzeko... Erregistroa aldatzen da, ez pixka, ez? Erregistroa aldatzen da, eta orduan abestiak aldatu behar dira. Betiko abestiak ere, desberdin konpondu behar ditugu, moldatu behar ditugu, ez? Eta, lana izan da. Hainbeste urte abestia jotzen modu batera, orain, azaldu nahi dugu abestiak desberdin, zer txukuna, ez? Gionizatua, atretzatua, polita, ez? Antzoki handietarako, gura postua da, hori, Kursal, Campos Elíseos, da, como aposto handia. Eta elektrikoa baino akustikoagoa izango da, edo? Denetatik egongo da. Artean, ez? Denetatik ez dut. Denetarik egongo da, ziur aski, datak esango ditugu, otsailak 5, Andoain, otsailak 13, Azpeitia, otsailak 19, Getxo, Martxora pasata 5 Bilbon, 12 Gasteizen, apirilak 4 Donostia, maiatzak 8 Iruña, hori dauzkagu momentuz. Azpeitikoa hor dago, oraindik ez dakigu atzeratu behar dugun edo ez, herria dagoelako horrela, baina beste guztian momentuz mantentzen dira. Eta hauetako batzuk, Elizegiri gustatzen zaion bezala, sold out. Bai, Gustatzen zaizu hitza edo. Bai, nirik ingelesak inongi molatzen ogin nido. Behar bazuten noiz bait bakarran bat hor. Ikuskizuna nolakoa izango da? Esan dakoa, ni uste dute eskaini behar dugula, ikusi, gauza da, ni apostu osan egin nuela, indela 2 urte, eta lan utzi nuen, eta nire apostua zen aukera berriak diska, ez? Eta funtzionatu ondoren, gertatutakoa ikusita, niri, frustrazio hori erabilita, gero etorri dira 2 single eta bira bat, ez? Eta orduan, etortzen ari den guztia, nahi dut zehozer, desberdin egin, sakona, seriotasun puntu batekin, ez? Eta orduan birarako ere, gustatuko litzaiake, jendea joatea, ez bakarrik kontzertu bat ikustera, baizik eta nolabait emanaldi bat, gionizatua, pixka sentitzea guk sentitu duguna, eta orduan, horretarako ez da bakarrik musika izango, egongo dira, ez que ez dut ere sorpresarik eman. Sorpresak egongo dira. Zagizona, zerbait ezaza. Beraz badaude sorpresak. Ikuskizuna gehiago, ez? Kontzertua baina ikuskizuna. Ikuskizuna, eta batez ere, ez dut esango antzeslan bat, ez? Baina, tartean esango diren gauzak, eta nola plantatuko diren gauzak, audio errealak egongo dira ere, ez dakit, pixka jendeak kokatu nahi dugu, erakutsiko dugun eszenografiara, ez? Nola ari zaren saiatzen, ezerrez esaten eta era berean zerbait esaten, eta... A ber, propaganda, inbar dut inigo, propaganda, inbar da. Kontatuko dugula. Guri gertatu zaigun historia kontzertu horretan. Gertatu zaigun historia azkeneko urteetan, ez? Pandemia dela eta pixkat urteak izan duen ibilbide hori eramango dugu eszenatokiera. Oso ondo. Oso ondo. Ointxe boto dugia, jazte. Ointxe entenditu dio. Ondo saldu du. Eta holtzan gertatuko diren sorpresak, holtzatik kanpora ere izaten dira sorpresak, adibidez, oso figura garrantzitsua da arotza, ezta? Arotza. Arotza. Gauza da... Gero ikusiko diren lanak prestatuko dituen hori. Gauza da, hori esan dakoa. Gu joan gaitezke bertara, erosi genuen eszenografiarekin eta erakutsi, zeren jendeak oraindik aukera berriak espektakulaz du ikusi, ez? Zuek montatu zenuten zerbait,
Eta etxe- bai, horregatik, eta- inbertitu genuen pilo bat, eta gelditu bakarrik 2 kontzertu eman genituen, bueno, 3, atortxukoa, 3. Izan zen, aurkezpen egunean hor Durangon, eta Iruñan martxoaren 7an. Hortxe. Gaur egungo irudiak, gaur egun ikusten ditut martxoko irudiak, suposatzen da koronavirusa ja zegoela aretoan, karo, zegoen ere guztia beteta, 800 pertsona guztia ematen, digo, meko hau egin. Batzutan ikusten digo, joder, la que liamos aquí. Txirriatzen du orain ikusi. Bai, eta gauza da, antzokietarako, hori ere de eszenografia desberdina erabiliko dugu, eta horretarako gauza batzuk eraiki behar dira. Eta orduan, niri tokatzen zait taldean ere denetatik egitea, eta, egun hauetan hor nagoiekoran ere, gauzak prestatzen, eraitarekin hor lanean. Hori izan behar orain atera da. Neri tokatzen zait denetik egitea, esan duzu, baina aita laguntzaile handia izaten ari omen da. Bai, azken hilabetetan batez ere, ja gaur goizan esan dituen, la próxima vez contratamos a alguien y ya está. Gorra, atxakin lan egitea. Presupuestorik ere ez dago, ikusi aurreko urtean zer gertatu zen, ez? Orduan, Inigo, atxakin lan egitea gorra, ozer? Egia esateko, berak ni baino, eszenografia eta prestatzen, berak ni baino askoz demora gehiago pasatzen du. Atzo adibidez, ni, egon nintzen ordu bat laguntzen, baina gero eseri nintzen ordenagailuan, eta egon nintzen, ez dakit, 12 edo 13 ordenagailuen aurrean, orduan, berakin nagoenean diskutitzen dugu. Hori uste guztioi tokatzen zaizula. Eta aitak esango du, ni hemen, kinkita kanka, eta hau ordenagailuari begira. Ezer egin gabe, horrela izaten duk. Hauek ordu bitan bukatu nuen atzo, me cago en 10. Baina, pentsatzen dugu aitak bere konpentsazioa izango duela, adibidez, kontzertu baterako sarrera bat, nola hain errex lortzen diren, ezta? Baina hori, kontatu behar dut anekdota bat, Gasteizen, oin dela aurreko astean atera ziren Gasteizko printzipaleko sarrerak, eta izan zen oso kuriosoa, daramatzagu 3 urte Gasteizen jo gabe, gure hirian edo jo gabe. Eta beste leku batzuetan bukatzen ari dira oso azkar, eta bypass egiten ditugu, Eta Gasteizen, ez zegoen aukerarik hori egiteko, eta, ni esan nuen, orduan, sareetan oraindik ez dugu esango sarrerak atera direla, eta ni saietuko naiz lortzen lagunentzako sarrerak, zeren ere gonbidapenak eta oso gutxi daude, ere pixkat ikusita dauden aforoak oso gutxi zeuden, eta nila neukan konpromezuak, eta ama joan behar ziren, eta kontatu behar dut, gauza da, sarrerak atera zirela salgai 10etan, bukatu ziren 15 minututan sarrerak, eta ni egon nintzela sarrera horiek ere erosten, gero aurretik hartu nituen konpromezuei emateko nire kontzerturako sarrerak erosten, eta jendearekin gure jarraitzaileekin, ez dakit borrokatzen osarrentzako, que ya lan cogí, no sé qué, eta digo, tío, me cago en 10. Rebentara joan behar gero, ezta? Eta azkenan ze gertatu zen, lortu zenuen? Bai, baten bat lortu nuen, bai. Baten bat, aitarentzat lortu duzu? Bai, tamarentzat ere. Orduan lasai geratzen gara. Bestela webgunean, zure webgunean, harritu naiz eta lehen esan diot, ze webgunea dakaten. Kristona, egia da, kristona dakazue. Inork Euskal Herrin ez daka horrelako weba. Ez dakit. Bai, web horri aldea kristona da, denetatik dago, oso kompletoa. Bai, alde batetik, gaur egun jendeak asko zaintzen du sareak, Instagram perfila, Facebook perfila, baina niretzat garrantzitsua da portal ofizial bat izatea, bertan informazio guztia topatzeko. Norbaitek ETS-eren biografia ikusi nahi baldin badu, bertan izan dezak kontzertuak ere, ETS-en kontzertuak kontratatu nahi baldin badu, ere ez, pixkat hori irudi zaindu hori bilatu genuen aukera berriak lanarekin horreman genion buelta taldeari, buelta osoa, ez? Aurretik genuen irudi hori, ez dakit, de musika patxangera, kalimotxera, ez dakit nola esan, ez? Pixkat seriotasun puntu hori lortze aldera, esatu ginen buelta bat ematen, bai musikan, bai irudian, bai weban, bai jaskeran, bai guztian, ez? Baitzat, konfinamentuan atera zenuten singela oso dotorea eta base elektroniko horrekin eta oso politia. Ala ere hori ez da zuen azkeneko singela, hemen ari gara gu kontu kontari, baina jargaitezen kantu kantari, eta ikusi eta gozatu dezagun, egingo dugu ez da. Eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu ez da. Egingo dugu ez da.
haze irudiak eta haze gogoa berriz lehengora itzultzeko, ezta? Bai. Urte gogorra izan da, esateko. Egia da, kanpotik ikusita, taldea, zurekin batera abestiarekin eta abesti honekin, ez dakit esan arrakasta edo jendea, ikusi dugu jendea geroz eta gehiago hor dagoela, ez, jarraitzaileak. Baina egia da gero, batzean dagoena, ni joi batzuk izan ditut eta zaila da ikustean nola apostu bat egin duzun zure bizitzan eta ezin duzun, ez, materializatu. Karo, gu gaude lanean, nindago lanean talderako, baina kontzertuetan da ikusten duzunean, ez, buelta hori datorrenean. Ez dut esaten bakarrik ekonomikoki, baizik eta ere, sentitzea pixkat egiten ari zarena baloratuta. Eta jendea baloratzen duela. Eta orduan, karo, gure espektakuloa edo nahiko potentea zenez, aurreko urtean ezin izan genuen hori erdibideko zehozer atera egin, eta orduan, erabaki genuen urte bat edo behar zen denbora geldirik egoten, eta orain atera gara, ez? Orduan, tarte hau izan da psikologikoki pixka zaila. Esan duzu ala ere jendea atzean dagoela, jendea hor dagoela, eta guari gara mezua jasotzen, hor azpian agertzen diren mezuak, eta hementxe bi irakurriko izkizugu, Aupa Inigo, larun batean pila bat disfrutatu nuen Gazteako kontzertua ikusten. Beste bate dio Aupa ETS, Aupa Inigo, Arabarrak, biba zuek, biba ETS, kontzertuetara joateko irrikitan. Zarautzera etorriko zarete? Nahi genuke leku guztietara joan, ezta? Zarautzen gainera ez dut uste jo dugunek inoiz, ikusi, Zarautzen, hor Zarauzko udaletxea, nuna? Zarauzko udaletxea nuna? Bai, gogoekin. Eta Gazteako kontzertua, ospakizuneko kontzertua aipatuta, haze abesti puska Marenekin, elkarrekin egintzen dutan, ezta? Bai, zer berezia izan zen. Abestia berezia da, berez, oindela urtetxo pare bat, edo aurreko urtean nire bikotari eskaini nion Maitasunezko kantua da, eta Aukera Berriak diskoan sartu genuen, eta oraindik ez genuen aurkeztu, ez dugu aurkeztu single bezala. Torri delako pandemia, eta tartean zurekin batera kantua, beste batzuk etorri direlako, ez? Baina kantua, niretzat, badu puntu unkigarri bat, eta oso berezia da. Eta orduan, kantu hori eskaini nion, berarentzat konposatu nion, eta aurreko gunean Marenekin interpretatu genuen. Oso, ez dakit, 5 egun lehenago deitu nion, zuzenean baietz esan zuen, Bartzelonatik etorri da, eta gaur ikusi dudanean nola gelditu den, ez? Bai bideoa, bai abestia, nola magnifikatu den abestia, ez? Oraindik ez baduzu ikusi orain ze pieza polita. Da garaia eskertzeko eman didazun guztia, irribarre honenak esnatzen ditugu daudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia, maite zaitu dalako nire ondoa. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia, irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia, maite zaitu dalako nire ondoa. Ze ederra. Bai. Aizu, Inigo, hemen entzuten duzu, baina horrelako kanta bat edo zure kanta bat taberna baten entzuten duzunean zer egiten zu, nola erreakzionatzen zu? Ez gehiago gustatzen egia esateko. Lotxatia zara? Bai, batzutan ere lagunekin nagoelako parrandan eta enkargatzen dira de liarla. Hemen dago. Zuka hunditan abeslari izan nahi zenuen, txiki zinenean? Bueno, inoiz galdetu diote eta ni uste dut txikitan guztio bezala futbolariak esaten genuen edo, baina, abeslariarena ez, izan da, ezakita, 15-16 urterekin, gitarra hartu, klasetara joan, eta pixkanaka ikusi ere sortzeko ahalmen hori, edo melodiak sortzeko ahalmen hori nuela, eta hortik tiraka, beste guztia montatu, ez? Baina futbola gustatzen zaizu, Inigo? Lehen gehiago, ikusten baldin banauten lagunak, lehen Alabeseko bazkidea banintzen. Eta saltzinaten finalen egon, kopako finalen zuen jotzen, cuidao, ni badakidala ikusi nunta. Baina, kontatuko dut. Finalea joan ginenan, Alabeseko errege kopara joan ginenean. Bartzelona nauta. Joan ginen hor jotzera, Alabeseko fanzonera. Eta gira, gure taldea, gure bateri jolea, Estremeñoa da.
eta uste dut Real Madrilekoa dela. Trompetista Bartzelonakoa da. Osa, bere, bestean atletikekoa. Eta gero bai, basu jola eta bio, bai gara alabesekoa ez, baina digo, jo, hemen gaude, Ez futbolari buruz ez hitz egitea honen, ezta? Aizu, Inigo, zatzute sekula pentsatu horrelako bertsio diferente bat egitea. Adibidez, Kasiona, kanta hau. Ez, oso polita da, beste bertsio bat egitea. Edo eska, bai. Ez zute sekula horrelako gauzarik pentsatu? Bai, a ber, noizbenka pentsatu dugu, baina ezkazkenan esaten dugu, joe, almena baldin badaukagu gure gauzak egiteko, baina egongo da gero jendea jotzeko. Bale, hor txutzi. Sortzea, ez da, sortzaileak bizirik mantentzen duena sortzea da. Eta egia da, inoiz, bueno, lehen, karo, ETS jaio zenean, guztiak koberrak egiten genituen. Osea, egunetik pasatu genituen ez dakitzen bat urte. Baina egia da, gure lehenengo kantua sortzerakoan, edo sortzean, gero ja, jo genuen kontzertu batean ikusi genuen eta esan genuen, jo ditugun abesti guztietatik, oberen atera zaigun abestia gurea da. Claro, eta gero interpretatzeko, claro, zuk egiten baldin baduzu, jazta, hor dago ez, besteenak interpretatzea beti da pixka zailago, ez? Ni erosago sentitzen naiz nireak egiten. Ari gara mezu jasotzen, bai? Irakurriko izkizut beste batzuk, asko gainera, batzuk irakurriko izkizut. Kaixo Inigo, bairazte ederra, zure taldeari esker euskarazko musika entzuten hasi nintzen. Hori bate baino gehiago esango izu agian. Bai, eta saretan aurreko gunean ere jaso genuen Valentziatik uste duzela neska bat ere esaten. Hasi naiz euskaraz abesten edo ikasten zuengatik, zuen taldegatik eta ostia. Zoragarria, hori Eta zoragarria. taldearen izena nondi dator? Hori galdera beti egiteko. Bai, a ber, denetatik kontatzen dute. Ardoaren dauka zerikusia. Berez, Sarmiento eta Sirmendua euskaraz dena, hori, Mahatxondoaren adarra da, ez? Eta hitz hori araberrosan asko erabiltzen dugunez, lagun batek egun batean tontakeri bezala hori izan zen, ez? Ostiko bat emango izu, te voy a dentor Sarmiento, ez? Tontakeri bezala. Eta lagun artean gelditu zitzaigun. Listo, ez da? Lagun artean gelditu zitzaigun tontakeri hori, eta esan genuen, noizbait musika talde bat sortzen baldin badugu horrela dituko dugu, ez? Hola gelditu zen. Gero saiatu gara aldatzen izena, baina ez gara gai izan. Horrela da, begira, jendeak ezagutzen du, begira, 9 urteko alabari esker ETS ezagutzeko aukera izan nuen. Orain ama alabak gustora entzuten ditugu zuen diskak. Ama eta alabak, begira. Arratsaldeon, zer gertatuko da otsailak 13ko Azpeitiko Surasuko kontzertuekin? Haupa ETS hori lehen esan duzu ez dakigula. Ez dago konfirmatuta, baina posiblemente aste batzuk atzeratuko da. Eta haupa Inigo, haupa ETS, azekanta mundialak egunetik eguneak gehiago gustatzen zaizkit. Segi, holaxe, ekipo. Ez da guai. Eta asko zailago, Bai. Ni hasiera batean, oin dela urte batzu pentsatzen nuen, ETS bakarrik entzute dute, gazteek entzute dute. Eta orain ikusten nahi naiz nola abanik hori irekitzen nahi den, bai bera, bai gora, ez? Eta batzutan etortzen dira azokara eta gurasoak, esaten, alabangatik ezagutu zaituztet eta ze gustora entzuten digu etxean edo kotxean zuen abestiak, eta guretzat hori betetzen gaitu ere. Zenbat abesti arrakastatsu dituzuen? Ez dakit. Entzuko ditugu batzuk? Bueno. Batzuk. Irabazi edo galdu beti zurekin doa, alegin edo geratu beti zure barnean, udoinuak zein blusa edo eskamuska. Taukera berria! Ametxetan, amaikote basa dira. Ametxetan, galdu genuen beldura. Ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, biagirako bidea. Dago nire aterpea, lokera hontan. Entzuten ditut aupadak lokera hontan. Irribarrera lokera hontan.
Bueno, zemat kantu, zemat arrakasta bata bestearen atzetik, irudi zaharrenak ikusi dituzunean alako arpegi arrarotxo bat jarri duzu. Bai, aspaldez nuela ikusten bideoklip hori. Eta ikusita igo, jode, nola aldatu diren gauzak eta nola aldatu den fizikoa. Nola hobetu garen, ezta? Musikalki eta fizikoki espero du bai. Gaina zuek meritu handia dakazue, uste dut zurekidek ez dakitela euskaraz. Ez dakite euskaraz. Eta koruak eta egiten zeiten, memorizatu. Memorizatu. Erraduko, ez da erraxa, Bai. Ze ona. Bai, bat ematen, abestiren batean zaiak dira, ez? Bai. Eta zaiak dira, eta noizbait grabazioak egiten ditugunean, kontzertutako grabazioak pistaka entzuten ditut, ze abesten duten, bueno, karo, nire hotxarekin, se disimula, baina bakarrik entzun da. Bueno, nahiko iken dute. Nahiko meritua daukate. Eta egon ziren, garra bat Euskaltegira apuntatu ziren, Logroñon, hori ikusi dutelako, eske guri gertatu zitzaigo, hasiera batean taldekideak ez zuten ezagutzen Euskal Herria eta kostatzen zitzaien, ez? Ona sartzea, euskaraz abestea, eta behin sartuta ikusi zutenean zer zan, nola zan giroa eta baientzat ere, eta najerakoak badiez esaten zuen, eske niri tokatu zaidana edo heldu zaidana Euskal Herriko identitateari buruz, ez da nik ezagutu duana, ez? Polita da. Ederra da hori, musikarekin erakarmen hori sortzea, ez da? Bueno, baina egin duzuena izan da, itxialdiko ereserkietako bat, esango dugu. Bai, guretzat ere, izan zen. Abesti horrena izugarri izan da. Batzutan nik pasatzen ditut hilabeteak, abesti bat sortzeko, eta mila buelta ematen nioso, ez dakit, metodikoa perfekzionista naiz, eta beste batzutan, ikusi, hau ezala, zudekin batera sortze egunetan sortutako abesti bat da, eta inoiz, lehen aldiz izan da, gure bizitzan, non ikusi dugun gure abesti batek eragina izan zezakela gizarte oso batengan, eta Euskal Herrian hori gertatu da. Eta, ni normalean gertatzen zait abesti bat, atera baino egun batzuk lehenago, aspertzen naiz, hainbeste buelta gora bera eta kasu honetan abesti honekin ez dakit zer zeukan edo zer duen, baina oraindik atera baino ordu batzuk lehenago entzuten nuen eta oihu ipurdia jartzen zaidan eta digo, jode, aquí hay algo eta horrela gertatzen. Bueno, guk ere askotan ikusi dugu, baina ez gara aspertzen, eta beste behin ikusi nahi dugu Entol Sarmiento zurekin batera. Matali zentzungo nituzke zure ahotik gure istorioak, egunako beak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak, ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunako beak baitira zurekin batera. Horretzen ez gure kasan izan zinela abesti hau abesten, lehendabiziko aldietako izango zen? Urrengo astean, atera baino aste bat beranduago. Eta oraindik hor jarraitzen du? Bai. Eta, segura, ez dakite ez dut hau esango, baina ETS-eko abestirik arrakastatxuena momentuz izango da nire ustez demoraldi batez, ez? Hau, guretzat izan da un punto y aparte ere, eske gainera gustatzen zait, zeren abestiaren estiloa oso desberdina da aurretik egiten genuenarekin konparatuz, eta hori bilatzen ari ginen taldearen aldaketa prozesu horretan, garrantzitsua da ere, ez, jendeari erakustea, gai garela, parrandan erabiltzeko musika egiteko, eta ere unkitzeko abestiak sortzeko. Beste estilo batzuk. Eta aldaketa horretan, prozesu horretan, publiko berrietara iristea ere bai? Hori da, beti adintarte bat ikusten duzunean zure aurrean, esatuz, ez naiz kapaz izango, ez, beste publiko batera heltzeko, eta adibidez, abesti honekin aurreko gunean esan zidaten, hau iruditzen zaigu amen abestia dela, amei gustatu zaiela, eta batera zila ez dakitzen bat talde batean, ez, lagun talde batean, ez dakitzen bat ama gustatzen zaizkena, abestia asko gustatzen zaizkenak, eta digo, heldu gara, beste ikustu batera. Begirazen bezu iritsi zaigun, gaztetxoak bakarrik ez 61 urteko gaztea naiz, eta zuen jarraitzaile sutsua bikainak zarete. Adibidez? Bai, benetan niretzat, eske,
esan dako, azkeneko diskoa izan da, guretza, bueno, a ber, ametxetan lanarekin, kontatuko dut, ametxetan proiektua aurkeztu genuenean, ni pentsatu nuen, ja, taldea, ja, bukatuta zegoela, eta ni ja beste, bai. Ni ja pixka nekatuta nengoen, beti rollo berdinaz, eta konposatzeko sortzerako momentuan, karo, ni melodia sortzen dituen, batzuk oso lasaiak, baina beti eramaten nuen estilo berdinera, ez? Ez ginelako gai ere, beste estilo hori jorratzeko taldean, ez? Teknikoki ez ginelako gai edo ez dakit. Eta orduan ikusten nuen ja, bueno, hau bukatu behar zela. Eta, bueno, aurkeztu genuen ametxetan proiektua azokan, 2 egun lehenago atera genuen bideoklipa eta momentuan jo genuenean abesti hori azokan, nik ikusi nuen jendea nola zegoen eta, eski digo, nola utziko dut hau, ez? Eta orduan bilatu genuen beste, nola egingo dugu, eta orduan hasi ginen ja lanean ekoizlearekin, Peio Reparazekin, eta bion artean, lortu dugu ETS beste maila batera edo beste puntu batera eramatea, ez? Eta, tartean lana utzi, eta jazta, orain da nire bizitzako apostu garrantzitsu bat. Eta orain... Orduan ekoizle bezala Peio Reparaz da zuen? Behir ez nahi. Bai, bion artean... Eta, bera baki, niretzat gaur egun ETS-en Peio oso garrantzitsua da. Nik sortzen ditudan melodia eta letra guztiak, pasatzen dizkiot, eta ja berak moldatzen ditu, gauza batzuk proposatzen dizkit aldatzeko, diskutitzen dugu pixkatxo bat, eta, azkenean aurrera ematen dugu pixkat sormen prozesu hori bion artean, ez? Ez zaute, eskutxarretan orduan. Eta nik esan duenean, ia bukatutzat eman zenuela ze susto hartu dudan, eta orain katuak bezala bigarrengo bizitza bat posten gara. Gogoratuko dugu aukera berriak dela zuen azkeneko diskoa, oraindik ere lortu daitekela, horrek ez du soldautik egiten, diskoak, hori erosi daiteke, eta berriz... Eta Spotify ere entzun dezakezue, eta behin da berriro, eta bai. Badakizu zein diren zure 3 abestirik arrakastatsuenak YouTubeen behintzat? Badakit zurekin batera bat dela, aukera berriak ere, eta gero ametxetan izan daiteke ere. Tak, ongi. Arraitzen dut, eta Spotify nire, badakita astero gutxi gora bera jendeak zen entzuten duen, eta bai, jarraitzen duzu. Orain jolas bat egingo dugu, eta zuek ere parte hartu, Mikel eta Niri asko gustatzen zaite. 3 abesti horietako bakoitzak ea zenbat ikustaldi ote dituen YouTubeen. Gutxi gora bera, borobilduta. Adibidez, zurekin batera abestiak, zenbat ikustaldi ditu YouTubeen? 6 hilabete ditu. 6 hilabetetan. Milioietik gora. Milioi bat. Ni gora. Milioietik gora. 20.000 dolako. Bueno, borobildutan milioi bat. Milioi bat. Oso ongi. Orain, tiratu hau da. Asmatu eta gero, aukera berriak. Hau da el precio justo bezala. Aukera berriak hortik da, Aukera berriak. Venga, 2 milioinik. Zea bestia barkatu? Aukera berriak. 2.300.000. Toma. Prezio justo Bai. Zurekin batera bezala, milioi eta gutxi. Milioi eta 100 daukagu hemen jarrita borobilduta. Guk ostiralean bezala. Aurtengoa da ere, baina urtean ere. Berria da. Bueno, guk ostiralean 100 saio egingo ditugu, hau parentesi bat izan da, milioi eta 100 saio. Eta 3. ametxetan abestia. Horrek asko. Hau ja pixkatxo bazarragoa da. Milioi bat eta 830. Ni bi. Zu bi. Bai, hiru dazka, ez? Nik lan esan dut eta. 2 eta piko. 2.800. 2.800. Hiru, ia. Inigo Etxezarreta, eskerrik asko. Ni eskertu, Gogoratuko dugu aukera berriak zede hor dagoela, eta egingo dugu ezten da turra, ere bai, bira hor dagoela, data gogoratuko ditugu? Ea, papelen hartan dozkandi. Bai, daude, otsailak 5 Andoain, 13 Azpeitia, 19 Getxo, martxoa 5 Bilbo, 12 Gasteiz, aprilak 4 Donostia, eta maiatzak 8 Iruñea. Uste sarrera bakarri gelditzen direla. Bilboko bigarren paserako, eta Iruñean, aurreko astean gelditzen ziren 10 edo horrela, da maiatzean kontzertua, baina, aialeku guztietan, bukatu dira. Donostia aprilak 10, zuzenduko dugu, eski esan dugu, Donostia aprilak 10, eta Endaia oraindik ez? Ez, baina iparralden jo beharko dugu. Endaia oraindik ez? Endaian, Baiona edo... Bueno, sarrerak daudenan, esan, azkarri biltzeko... Laguna Bai, zurekin fiatzen. Oain laguna gaituk eta. Inigo, eskerrik asko.